Kaixo ukelelezale maitiok, lor taldearen zure doinua ukelelez jotzen ikasi nahi? Goazen ba! Lehenik eta behin, harpidedun berri guztioi ongi etorri esan nahi dizuet. Nahi duzuenerako hemen nauzue prest. Eta harpidedun zahar guztioi mila esker betidanik ematen dizkidazuen animoengatik. Benoa, hori esan da, hartu ukelelea. Ondo afinatuta dagoen ikusi. Ondo afinatuta ez badago ondo afinatu. Eta goazen erritmoa eta akordeak ikustera. Abesti honetan arpegio bat erabiliko dugu. Oso erritmo motela dauka eta oso abesti goxoa da eta arpegioak mesede egiten dio. Atzamarrak horrela erabiliko ditugu. Beko horia jotzeko bigarren atzamarra erabiliko dugu. Bigarren aria jotzeko lehendabiziko atzamarra. Eta goiko bi ariak jotzeko atzamarlodia. Horrela egingo dugu. Sol maior hartuta, lehendabiziko lau kolpeetan hirugarren eta bigarren ariak joko ditugu bata bestearen atzetik, birritan, horrela. Ondoren, lehenengo aria eta laugarrena joko ditugu. Eta berriz ere, hirugarrena eta bigarrena. Ikusten duzuen moduan, naiz eta akordeak aldatu, erritmoa ez da batera aldatzen. Bigarren erritmoa gure kalipso famatua da. Beti bezala, bi kolpe bera, kolpe bat bera eta kolpe bat gora. Horrela. Aizue, arpegioa, zaila bada. Kalipso erritmoa erabili abesti osoan zer eta primeran geratuko da, bale? Beno ba, apurtxo bat praktikatu eta prest zaudenean ona bueltatu akordeak ikustera. Abesti honetan lau akorde joko ditugu. Do maior, re maior, mi minor eta sol maior. Do maior jotzeko hirugarren atzamarra hirugarren trastean jarri beko arean, horrela. Re maior jotzeko bigarren trasteko bigarren, hirugarren eta laugarren ariak zapaldu beharko ditugu guztiak batera. Adibidez, horrela. Mi minor jotzeko lehendabiziko atzamarra bigarren trastean jarri beko arean. Bigarren atzamarra hirugarren trastean bigarren arean eta hirugarren atzamarra laugarren trastean hirugarren arean, horrela. Eta bukatzeko sol maiorra egiteko lehendabiziko atzamarra bigarren trastean jarri beko arean. Bigarren atzamarra bigarren trastean hirugarren arean eta hirugarren atzamarra hirugarren trastean bigarren arean, horrela. Beno, erritmoak badakizkigu, akordeak ere ezagutzen ditugu eta orain abestiarekin hasteko ordu aldu zaigozta? Hartu ukelela. Abesti hau oso erraza akorden aldetik. Izan ere, horrela erabiliko ditugu beti. Sol maior, re maior, mi minor eta do maior, berriz ere sol maiorrekin hasteko, denbora osoan, naiz estrofan, naiz leloan, naiz eta erritmoak aldatu. Horrela egingo dugu. Euri asko egin du neska, lehenengo laztanetik, amaigabeko gauzutsuak ezin kendu burutik. Ikusten duzuen moduan, konpas bakoitzeko akorde bakarra erabiliko dugu. Badago gauzatxo bakar bat kontuan izan behar duguna. Konpasaren erdian hasiko gara abesten, ez berehala, horrela. Euri asko... Bai ez da? Leloa, berdin-berdina. Na-na-na, na-na-na, na-na-na-na-na-na. Eta kalipso ritmoarekin gauza bera. Jakin inorez bezala, maite izan zaitu dala, askaditzagun bihotzak, idatzi zatal berri bat. Beno ba, ukelelezale maitiok, hori da dena. Tutoriala gustatu zaizuela, espero dut. Ala da, mesedez, sakatu datxegit botoia eta partekatu lagunekin. Zeo zer esan nahi bat diedazue,
lasai idatzi iruzkinetan. Ongi izan, eta primeran pasa ukelelearekin. Aio!